Bilboko Arte Ederretako Museoak Alberto Sumer argazkilari gasteiztarraren ibilbide luzea aztertzen duen erakusketaz gozatzeko aukera eskaintzen du maiatzaren 16 arte. Erakusketa honetan bisitariak 100 lan ezberdin ikusteko aukera izango du. 55 urtetako ibilbide profesionalean garatutako lan guzti hauek 3 atal ezberdinetan banatuta daude. Hasierako garaia, paisaiak eta hiriko eszenatokiak eta esperimentazioa eta eszenaratzea. Horrekin batera, Sumerrek pertsonai ezagun askori egindako erretratuak ikus daitezke, besteak beste Gabriel Zelaya, Salvador Dalí, Andy Warhol edo Eduardo Chillidari egindakoak. But if I did, I would kneel down and ask him. Esan beharra dago ere, landutako genero guztien artean, erretratuena izan zela nagusi, bere ibilbide luzean zehar egindako erretratuei esker bilakatu baitzen, Espainiako argazkilaririk ezagunenetako bat. Erakusketa honetarako hautatutako lanen artean aipatzekoak dira bere lehen garaiko kopia modernoak eta baita zenbait sailetako argazkiak ere. Besteak beste, paisaia beltzak, maskarak edo kaskografiak saietakoak. Erakusketaren azken atalean berriz, fotomontaiak eta pieza volumetrikoak daude ikusgai. Alberto Somerren lanak herrialde askotan izan dira ikusgai eta nazioarte mailako aldizkari ospetsuenek ere egin diete tartea artista gasteiztar honen obrei. Looking at you, I wonder if that's true. But if I Gaztetan pinturarekiko zaletasuna agertu bazuen ere, azkenean Somerrek argazkigintzara jo zuen. Horrela, 60ko hamarkadaren hasieran pintura betiko utzi zuen eta argazkigintza industrialeko lehen enkarguak onartu zituen. Garai horretan, erakusketa arrakastatsuak egin zituen Espainiako zenbait hiritan. Hamarkadaren amaieran publizitate argazkigintza lantzearekin zion eta publizitate arloko sinema eta argazkigintzari eskainetako plato handia montatu zuen. I believe in love, and I know that you do too. And I believe in Gainera argazkilari berritzailea izan da Somer, izan ere 70. hamarkadan bere lehenengo kaskografiak egin zituen. Berak asmatutako teknika da hau eta argazki paperean deformazioaren ondoriozko aukera formalak aprobetxatzean oinarritzen zen. Denboraz, prozedura hau garatzen joan zen, 3. dimentsioa ematen zieten eskulturak sortu arte. Erakusketa bizitatu nahi dutenek Museo Plazako 2. zenbakian kokatuta dagoen BBK aretora hurbil daitezke, otsailaren 16 arte egun hau barne. into my arms, oh Lord, into my arms, oh Lord, into my